Jon Altuve naiz, 44 urteako atletearen naiz, eta urte nesko bat Titan Deserta korri dut. Aural timeko kide izan zara, Titan Desert, Marokon, 0 kilometro 6 egunetan. Hola, ze oroitzapen? Je paso diegun batzuk, ze oroitzapen? Karrera oso gogorra, oroitzapenak onak dira, baina asko sufrutakoak. Azkenean desiertoan izan da, bastante recorrido llano izan da aurten, eta aizien kontra ibilika eta aurren fateko oso exigentia esan eta gorra, oso gorra. Lehenengo aldiz basamortuen bizikletan? Bai, Alpetan ibili naiz, Pirinoetan ibili naiz karrea ikien nuen estilo nitekoak eta patakoak, baina lehenengo aldiz esan ibiltzen izala desiertuan eta sensazioa oso diferentia da. Oso karrea gogorra da, lurra, ez da harrixakin, dana areia, oso apurtuta da lur dana eta aizien kontra ibilkia desiertuan ez da bape hona. Abanikoak eta sortzen di asko, han aurrien ibiltzeko tensiño asko dago. Eta ze fina dan, ez da, basamortuko areia? Bai, exageroa, ez da playa mouko areia, da oso fina eta bizitan litzea dunatan oso zaila da. Egunero 1 kilometro izan zian, Jon? Bai, gutxi gora bera hori, 110, 120ko bat eguen, atzenengo etapa esan motzaua, 110koa, baina hori. Meixa urtet esan 1 kilometroko etapak. Titan Desert, baina txapelketa bazan, kompetizio bazan. Bai, hori da, kompetizioa zan, azkenean 6 etapako kompetizio bada, eta lehenengoak irazten duenak, igual diru ez da irazten, baina prestigio asko emoten daue karrera bada. 22 kide onzai aural timen, eta gaziak eta gozuak ze egon dira, gazixak pilatxo bat egon dira, ez da, Jon? Bai, zoritxarrez bai. Lehenengo etapan, 4. kilometroan dunatan sartzen ginen, eta ekipoko esauzkoin aldala aurrian sartzeko, zatik dunak apurtu jendia, jentia pasau alaz, orduan zailagoak dira pasaitia. Orduan, konbeni izala aurrian sartzea. Nik esperientzia asko dakot, ni saiatuko nahiz aurrian sartzen. Eta 15. puesto nola noiala, batean ez dakitzein baten bat, eskumati jonostan bizikletan, gazka urten izan, eta 8 bat korroren gainen jauzizian. Kriston trapo hartu neben, ukondua, pomulua, belauna, bastante golpe ondo izartu neben, baina, jaikin izan, bizitia más o menos preparo, rueda buelta muten, así que venga, aurrea. Eta meta jaun izanean, mekanikoak zauztan bizitien nukala putut, kuadora pututan nukala. Aztu nien diskudutzuakin, zeo zer alda nin. Arreglan ustain eskaiola estiloko soldaura batekin, eta hori gunean atzea martxain nuen. Beste kaidatzuk euki behen bai, oso gorra. Momenturen batien pentsau zeben, ze karajo egin dondik hemen? Bai. Askotan? Askotan. Batez belen nugunean, kaida bat eukin eben, areizko tormenta bat egon zan bai, gero eurixainozkun kriston tormenta urten zan bai, lehenengo gunean dana, neukan jaimana busti, maletana lokatzea zareia, bustitza, ze kristo egin dondik hemen. Eta hondikan beste poste etapa faltari. Baina, errepikatuko zeben, onja hotzian edo hondikan oso goiz da? Goiz da, baina esan leke igual baiet. Baina zu altu betarra zara, hau da, dorsala ipinitia gora torte zara, ez da? Bai, hori da. Azkenean ekipoko batek ezauztan Titan Desert hau bukatu nioen ezauztan. Jon, urren urtean bikoteka enbigo. Bikoteka fanezkio ne ustez zeo zer handixen lekiola. Lehenengo hau bukatuko, eta gero, ingu urren urtekoa. Así que bueno. Aipatu dugu baina eta berriz, Aural Team, bere lelua zan, entzumen galerak ez diezazula mugatu. Hori da. Zergatik talde hontako kidia, edo talde hontako kide izatia, Jon? Nire alabia audifunak eroten dau, hipokosio bilateral bat dako, jaiotzez,
eta kasualidaz futbolien dabil, eta golpe bat hartu eben audifonuan, eta pamen izan ginen aurralea rebizio egitea. Eta han gehuzuela, esateo, zu kirola etxeo zu? Eta, bueno, kirola, bai, bizitan ebili naiz, bai, kiroleixa bai naiz. Eta esan eske aurralek ekipoa dako titan deser korriteko. Bai, eta guztau gustatzen korritia? Hau loteixia da. Eta, hombre, duda baik. Ni ilusinio da, titan korritia, duda barik. Eta, biago zu gurekin aldo zu korrio. Jesus, bale, eta la urten zan aukeria. Da, apurtxo bat, ze badakit, Titaneko zuen taldean audifonuak zituzten parte hartze batzuk egon ziala, ez da? Hori da, azkenean da, entzumen galera dakoin pertsonairi bizibilia mutea. Eta alzala, audifona dakoin jentia edo, korritia titan deserta ikusteko ez dagoela limiterik. Basamortuan, areia, aizia, ez dagoela limiterik audifonatekin titan deserba korritia. Hori zan azkenean aurralen helburua. Eta zuria izan leke alaban izenian orduan korrin jozula? Hori da, ni behan eben alabari irakustia bizitza honetan ez dagoela limiterik. Beak dakon audifonagatik ez dagoela limiterik, bakitza limitean norbea jartzen dagoela. Eta hori izan da, nire limiteak hasieran nahiko bajo neuka, baina horren beste sufrit, horren beste kaida eta gero limiteak ikoten fana izazkenean. Nolakoa da alaiat? Oso alaba alaia da, oso gogorra azkenean beha kirola isa da, eta postasuna muten dago. Futbolari xa? Hori da, futbola isa da, aloinan ditxan dabil futbolian, guztua dabil, aurrela isa da, horre egiten da, golak sartzen, hau bestia, gogorra. Eta beha kostiente da? Bai, beha kostiente da, beha audifuna dako, eta beti oso adi oten da audifunakin, eurizikin badau, tapau, azkenean oso zaintu jen bere audifunak. Eixo suposa inungo arazorik ezertarako? Ez, azkenean dako handikapko hori, zaintu inbidauela, audifunak beha badaki, azkenean da beta horrekotzu moan. Zaintu inbidarrakotzu, baina alde hortatik bestela pertsona neska normal bada, besta namora. Eta beha behon gozan, preokupauta ez? Etxekuak moduan, pentsakien dut. Hori da, azkenean eurak egon dira direktuan jarraiketan, eta bastante preokupata egon dira familixan. Adibidez, laugarren etapan, urten alaz bat, lehenengo kilometruan, kaida gogor bat egon zan bebai, eta pertsona bat, osea, kirol, korrore bat, jauzion zan egon duan, lagunketan gatu nintzen, eta familiak ikusten hemen nik geldi neguela. Zatzen kilometro 1, orduan zen, ostra, hemen zeo zer pasatzen da, eta asko larritxu zian. Orduan ebilizian, aurralei diarrik, haber ze pasau txaten da, ez dala pasau ez. Osea, beha gehatu jala laguntzera, baina karreran ondo diala eta ondo bukatu nuen karreri, eta zeke familia gara zaitu nintzen. Karreran miserixak jon, baina gero etxera hueltau, eta gorputzari hueltia mutia be kosta. Bai, asko gainea. Osea, sekula ez dute olako utzunia igarri gorputzean. Aiau eta bi egunetara ustutan egon, osea, zan exagera base utzunien nukan. Eta lo, deskantzau, siestakin, baina artean behnitza rekuperatzen. Lau bat egun egon naiz rekuperau ezinka, eta gaina gorputza puzten neguen, osea, egunetzit egunea, gero eta pixu gehionekan, eta ja, larritu ez, baina ez da normala. Eta ekipora bialdu nuen WhatsApp bat, eta zan hemen aber normala dan hori pasaitzea. Eta zan dago horren besteko esfortzuen ja gero gorputzak reten egiten dagoela likiduak eta beste moan egiten dagoela gorputzari, eta hola izan da. 2 kilo tardi izen du, eta hon ja 2 kilo tardi kenduen 2 egunetan ja. Así que bueno. Hartu duzu berriz bizikletia ordutik? Bai, hartu dut beste astebukan hartu nuen, 2 egun, baina suabe, suabe hankak soltaiten. Baina errepideko bizikletekin bebitxe zara? Bai. Bereziki errepidekuakin. Ba, eta ez bebitxen ez errepideko bizikletekin, entrenamentuak nuztez hobeto egiten dira errepideko bizikletekin mountain bikeekin baino, eta gaina mountain bikea ondiokan bidaian dau. Osea, gu egazkin etorri ginen, baina bizikleta etorten dira barkuan. Orduan momentu honetan ondiokan bizikleta bari nago. Ziklista izan dagoa zara be bai? Bai. Atzera begiratu bia da, desente. Bai. Zela gogoratzen dituzu urte horrek? Ba, urte politiak. Azkenean bizikletak mundu ezten
jakin hori asko igarri dut bizitza hondan. Osea, irabazi gehiago inot bizikletan galdu baino. Eta egin dut laguna behor dauzela, ezta? Bizikletak emundako lagunak. Hori da, azkenean bizitzan lagun asko jozu bizikletan, jente asko, harreman asko jozu eta bizikletak asko muten dutzu. Titan Desert, Maroko egin ostien, badaki beste Titan Desert batzu dauzela, Patagonian, Almerian, uste dut zazula. Bai. Arabia Saudin. Hori da. Beste olako erronka potoloren bat, begiz jota, gorriz markauta zure agendan? Momentu honetan ez, baina bai. Almeria itiko guadakot, abertaldia Patagonian faten dan, zaila da, baina keikepik Surafrikakoa gurako nekeitia, koste asko da, karrera horrei, baina taldiak lagundezkeo gehatu ez gara ingo. Ez dago zalantzarik, esan dut lehen moduan, Altube izan da geldi etzaioten zuek, ez? Ez. Beti zeo zerpetzaiten urrin urterako, urringo egunetan zeo zerritxeko. 180 dorsal hori gordingo zu? Bai, aurtengoa gordingo esateko oso gorra falda. Ez da urrin urtetan zela izangoa, baina aurtengoa oso gorra entxat. Aizian kontra ibiltzia, ez dago gorputza rodadoriana eta aurtengoa oso gorra izan da, mentalki asko sufriu dut, baina, limitiak hor dauz eta meta jaunaiz eta guztua gainera. Jon Altube, zorionak eta eskerrik asko. Zuiri.